batzuek 3 egur, beste batzuek 2. Baina ikusi duzuen bezala, ariketa desberdina, mutilak egur txiki antzekoa. Baina hemen duzuen, Aitxa Semearen kontra. Iuri. Jesus, nor baino nor eta bizi semea. Aizkora majo jasoz eta golpea aprobetxatuz ezpalanetatik barrura dira batean pasatu da. Auto hartuaz. Egurra mugitzen ez zaiola, orain Carlosi eskur barruko lanetan. Aitxa semea bata beste kontra. Urkiolako gaino honetan. Zutikakoa, egur horrek zaitasun dio. Izango ditu posturak ere, asusi besteri. Ez dago zenolako posturak ere ditu. Eskolari era. Kortea zailago. Bitartean gaztea buelta hartu du. Otoidean Aitaren horretik beharko du. Baina gogoratu. 3 egun izango direla hauek erdibitu beharrekoak. Bi besterik ez. Besteak. Bi besterik ez. Zailtasunez beteta. Oain zutikakoa erdibitutakoan. Esku bakar baterekin. Arituko da. Ernesto, bigarrenean, Iuri. Preparado Carlos para cogerle el relevo al compañero Olazaba. Olazaba no es un ejercicio que se ve demasiadas veces en las plazas de Euskal Herria y hoy aquí en Urkiola tenemos ocasión de ver, como veis, Olazaba. Era Joritzoga bukaera. Ota du Joritzek 2 minutu azpitik, minutu bat eta 56 da zerbait. Bueno, atxurrarekin horregi da, bere lanean Carlos. Antzematen da, egurra zuriago da, ez da bago egur hori. Txoko edo makala zenekoa. Biuxagoa, baino, zerola, koa bidea du. Erostegietako mutila. Bitartean, bere zutikako egurrean. Jotasu, zelai bigarrena, kortea ondo bideratuta. Baina lehen esan du bezala. Danitzela. La vuelta al tronco para realizar el corte en su segunda parte con la atada. Vemos al deportista de Erosteguieta. Bueno, zelai ordu bukaera, uno batetik duztera eroiko da egur hori, ordu bukaera bota du. 3 minutu eta 50 segundo eta handi gustazue esku bakar baterekin, ez da hau. Bueno, eta hori Aitxa Semeak azkeneko egurrean, mila galabia, paretxo hasi dira. Egurra ontixago, antzera samarrako egurra dira, esku batekin Aitxa, eskubi Semea, 13 urte besterik ez. Comentaba que han llegado a la par al último tronco y desafío entre el padre e hijo. 13 años tiene el hijo con las 2 manos, con una sola mano. El padre Iuri, especialista en esta manera de cortar, entraña enorme dificultad, porque ahí vemos con qué soltura anda, con una sola mano. Egun handia ditu Iurrik erdibitutakoak esku bakar baterekin, kanakoaren gainetik ere bai. Eta gaurkoan, ez da egurraren tamaina Semeari aurre hartuko aldio. Semearen alde nahoni, eno behin! Aitxa jetzai horre irabazten da gaur okasioa. Gaur okasioa, 13 urte besterik ez hartu du buelta Aitxak argi horrekin.
bizi-bizi, abek ez dute zer oparitzen, bata bestaren gainean, mega odei. Joven izaizu gau, entartzea, haintiai aurre hartu nahi, badiozu, oraintxe. Ez da, ni batere argi ikusten, bietatik nor nagusituko den. Astitu odei, alda benetik esaten dizuen bezala espalanetan ari da, aizkora jasoazta duen kolpea aprobetxatuz. Goien eta behian, kortea bideratzen. Alde batetik zabaldu, bestetik. Kortea eman, baino, haitea lanak aurrea, lanak. Ondi haitea izango da txeko kapitena. Ega hoi, ontxe eman! Hor daude, ez diendik antzematen ematen du haitea dijola pixkat aurretik, baino semea da barreneko lanetan bizi-bizi. Eta haitea betetzen altoia da ba. Bizi-bizi, hau modei ordu azkena. Otik anez, badu lana horre, badu lana. Bai, bota du. Eta bat, zela, haitea egiten nahi dena ere, esku bakar baterekin ordu izue bere azkenekoan ere. Amazazpi, 6 amazazpi. Bukatu du. Zumek.